Gabon, ama. Nitz bakarrik, berri hon bat zuri emateko. Bakartzen da gure gauluzea, laister nauzua nahien ondoan. Etze zaharrera berriro itzuliz, lehengo kaleetan berriro borrokatzeko. Zure begiek aroak, zure azalak nasotxak, etxe ontako iskino ro. Gaur egindako kilometroak berriro ez egiteko, goitik begira izar gorri den antxoa rosentitzeko. Eskazaiezu aberkide guztiei, indar guztiz oio egin dezaten. Denok batera atera gaitezen, zulontatik libre izateko.